Un saludo para la UNEN Televisión. Hola. Un saludo para la UNEN Televisión. El servicio no puede haber. Bueno, hemen gaude, Simonekin, utxun taldeko miembro bat, eta hemen Ibarrean daukagu Euskarazko astea, eta ikusi aldugu gure atxean daukagu txalapartak pilo bat, eta olako zerbait, ez da? Orduan, mezete itxegin alduzu zerbait, zenbat gauza daukagu hemen guretzean eta zertarako balio du. Bai. Bai, bueno, kontzertu hortan prestatu dugu kontzertu bat kokatzeko zer den txalaparta, nola jotzen den, zer da eta dana. Orduan, badira bi parte ezberdinak kontzertutan, eta lehenengo partetan azaltzen dugu hori, txalaparta, tobera, kirikoketa dira lan erritmoak edo lako zerbait. Lan erritmoak dira, adibidez kirikoketa, bueno, pues, zagardoa egiteko zaplasten zuten zagarrak eta zagardoa egiteko, eta bueno, pues, azaltzen dugu pixka bat nolakoa den zertarakoan ritmo bat eta nola jotzen den eta hori, eta egiten dugu. Eta azaltzen dugu nola hasieratik hasten da txalaparta erritmoa, nola jotzen zen eta hori, eta nola kokatzen zen rural, ez da, herriko erritmoa. Eta nola handik agertzen ziren txalapartari berriak eta hasi zen evoluzioarekin, ezta? Eta azaltzen dugu pausoz pauso, pues nola izan da txalapartaren evoluzioa eta bukatzen dugu pues egiten pues gauzak ja modernagoak eta hori. Eta ikusi aldugu, txalaparta erritmoa,
sartzen aldute beste musikaren mote batzuk eta musika modernarekin, baita ere musika klasikarekin. Egin aldugu edo zein gauza txalapartarekin edo berezia da eta ez da posible mezklatzeko beste musika bereziarekin ez dakit. Batzuetan bai eta bestetan ez, nolakoa? Bai, txalaparta hasieran ritmo oso simple da eta jotzen zuten bakarrik egur batean, ezta? Eta gauza finko da. Bat egiten du txalapartari bat egiten zuen txakuna eta erritmoa eramaten eta bestea improbisatzen du bere lekuan hiru kolpek ezberdinarekin, Orain daukagun, gero handik aurreratzen, ezta, sartzen dira material gehiago eta gero nahazten dira gauza gehiagorekin. Gaur egun egiten dugu txalaparta edo zeinarekin. Egin genuen duela gutxi kontzertu bat abesbatzarekin eta dantzariarekin eta gauzak. Daukagun afinatu genuen txalaparta bat adibidez, Oreka Teixaren bezala, haiek afinatu zuten txalaparta, guk ere afinatu dugu txalaparta, eta ere, oraintxe bertan egin dezakela edozein gauza. Apartekin egin aldugu instrumento normala bat, bere notarekin afinatue eta egin aldugu olako zerbait, ez da bakarrik erritmoarekin, ezik eta baita ere evoluzioa da ateratzeko bere nota ona, ez da? Bai, hasieran txalaparta zen hori, egur batean eta notari gabe eta deus ez. Lehenengo pausoa zen txalaparta altxatzeko eta zur gehiago jartzeko. Eta ja, nahiko melodia jarri eta hori. Beranduzago jarri zuten materialak ezberdinak. Igual nahazten zuten burdinarekin, harriarekin, eta gero material plastikokin edo material ezberdinarekin. Eta gero ja zurak afinatzen, talde batzuk daukagun ere tablak afinatuak do, re, mi, fa, sol, la, si, eta handik aurrera ja egin dezakegu ere harmonikoki eta melodia edo zein abestia egin dezakegu ere bai. Baina txalapartaren jolasarekin mantentzen, ezta? Bat eta bestea eta hori egiten. Instrumento musikala bi personekin jotzen behar dute, ez da? Behar dugu, ez dago beste instrumentolako bezala munduan agian edo? Bai, ez dakit, baina omen dute ez, baina adibidez... Berezia da? Berezia da, eta raroa da, ez dugu, txalapartari batek ez du espazio osoa, baizik badu erdia. Orduan da elkarrizketa bat. Zuk mintzatzen duzu, nik erantzun, zuk ni, eta egiten da borobil bat eta sortzen dira musika. Txalaparta tradizionala da. Nik egiten dut txakun eta bera improvisatzen du. Hori da hasieran. Eta gero jolas dezakegu bio.
herria, justiziak eta izerdiak, jarreten dute itotzen herria, nazionarteko elkartasuna, eta jendearen batasuna, ezinbestekoa suertatzen da, gure argirik gabeko bidean, ukabilak altxatu, itxaropena piztuzta, ogigun askura dezako, etzainezte bakugu, borrokatu eta lortu, gure buruaren jabizan arte, jabizan arte. Gorputzaren mugetatik ase sentitu nahi, azken atzauela, bertsorik sakonena, inoiz ezan ezin diren, estaritako egien,
oiurik bortitzena, bortitzena. Norago, zelarretan, gure peleko hartzaina, mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan nintzana. Nonago, zelarretan, gure peleko hartzaina, mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan nintzana. Venga, venga.